Esan behar da, 1958ko Azkoiti hantan, ze izango zen danborra da etatzien. 1958 ondik gerra tristeare hauz abien. Eta gure bizimodu ere beste modu bateko esan. Eta Azkoiti hantan, sartu zeben bezala sartu, Eusebio Azkoitire etorri berrixe 1952 urtin etorri zen Azkoitire. Eta urte gutxi zen, Azkoitiak benetako intzana. Eta zer hartuko bere onduen da bere lau Jose Antoni Muguruza. Gaur Begoña hemen daukagu, eta semea ere. Guk nahi dugu benetan zorionak ematie Eusebio eta Jose Antonio. Zuek Azkoiti honi benetan ondo pasau Andra Maixek zentzu berri bat ematen jakin zen dutelako. Eta Eusebio, eskerrak eman aurretik, nenizuke gauze bat, Oindala 50 urte, zurik izan bat etorri zitzun, bezan zizun. Gazte, holako gauzeik asko itxizen ez tekizen. Ondo pasa bat, Ramaixek. Eskerrik asko. La primera tamborrada surgió el 14 de agosto de 1948 y yo era pequeña, recién nacida, pero luego, según escuché en casa, pues mi padre, a ser donostiarra, pensó, dijo, pues bueno, voy a ver si puedo organizar una tamborrada en Azkoitia, que mi padre era muy juerguista, y un amigo tenía en Lasarte que tocaba la tamborrada en San Sebastián y entonces, por mediación de aquel, trajeron la tamborrada aquí, vino gente de San Sebastián a enseñarles y así surgió todo. Hemezortzi urte hona euskenik orduan da lanetik erten eta entzaiota juteien damorra gero han gizona Lasartetik Eusebio ekarrizun bere laguneo izango zen da arek erakutsi zion damorraia. Orduan, gaurko zehatzeun, 18 urteko mutile bakarrik juntainen da, egunero, iluntzin, zortzi galdin, ensaio egin. Pues salí en la carroza del año 1948 y el 49. Y luego de ahí en adelante ya hubo otros relevos. Ya de mayor, con 27 años, que fue el último año que hubo reina, porque ya al siguiente ya hubo mises. Yo fui la última reina. Baina lehenengo hasian oso gutxi ginen, zema esan guzu behar, dozena bat mutillo, lo que sea. Gu erte ginen geuk. Kalini biltzeinen mutilek. Ez aintasunak eta ez oizpuik. Gu geu. Beste inorre. Gero jundauzin hemen anaitasuna eta haure. Baina lehenengo hasian gu bakarrik. Eusebio da gizon haure. Beste inorrez. Bueno, yo me acuerdo ya de más adelante cuando salí yo de cantinera, pues no sé si sería el año hacia 1965 o 66, me acuerdo que se solía hacer una verbena aquí en el frontón y entonces elegían la verbena esa a la reina que salía en la carroza, a las damas y luego a las cantineras. Se hizo una cena en lo que ahora es el Batzoki y luego ya a los 8 o 10 días pues ya es cuando salía la tamborrada y cada una iba en el puesto que había sido elegida.
Recuerdo que entonces se llevaban los pelos planchados y no había ni peluquería ni nada, entonces cogías esto, te lavabas la cabeza, te planchabas el pelo con esto y salías con el pelo planchadito. Y, hombre, como cosa curiosa, una de las que salía, me parece que iba de abanderada o algo así, pues no llevaba cancán, y yo tenía un cancán, y me dicen, sí, claro, tú muy bien con cancán, muy bien, pero si yo voy a ir sentada ahí, pues si quieres te lo dejo, así que me quite el cancán aquí en el frontón. Y le di el cancán y allá salió con mi cancán. Gure despedidia, ikasena, bion homenajeak guinean, bion Andrigin da Umigin, da han jardu nion jozen, da erdatatu eta izkun, da bideuge emantzizkun. Baina gero, arrazkeo, ni bentzat eta nahe launak, da morraeatik pizket aldeien ginen. En el año 1998, cuando el 50 aniversario, pues yo tengo un recuerdo muy bonito. Lo pasamos fenomenal. Veía a mi padre que estaba emocionado. Luego la recepción que tuvo en el ayuntamiento al mediodía. Todavía lo estoy viendo. Estábamos en el ayuntamiento allí y de repente se abren unas puertas y aparecen los que tocaron el primer año la tamborrada, gente que vino también de San Sebastián, y ver todo aquello, bueno, a mí aún ahora me emociono mucho, sí. Tengo un recuerdo precioso, precioso. Bueno, gu gazte denboran Andromexetako eta Tamborradako poziko teginen festa, herriko festa ederra izetezan, unkigarrixe, eta bueno, gazti ginen eta ondo pasatzeko sasoie, eta gero hori, ertetzeko aukeri eukitzire hori izetezan, eta oso pozik Tamborradako. Ordureko ja zite zauden kantinera bigatzen, da karrozako zein, da hola. Ordun hori izetezan beste modu batean. Soziedade bakoitzek atatzen zituen bi neska. Bat izetezan karrozan juteko, eta beste izetezan kantinera edo bandera da hola. Eta orduan antolatzen hori, ekainin izetezan hori, la Legión de Reina izetezana. Eta izetezan oso egun berezize. Ze frontoien ipintzen zituen mai borobile bere argitzukin dola, eta etortzezan juraue Donostitik. Etortzezin, hango Reina, Miss Costa Vasca, bueno, juraue handik. Eta orduan ipintzen zituen frontoien, plataforma bezala, eta soziedadetako bi launek, launtzen zizoben bertako aukero zituen bi neska osei, neski jutezan aukeroteko goitik, eta soziedadeko ogosetako jutezan bestea, neska horrein zaiotea. Baina ordureko, elezizue, elkarrizketa bat etxezuen zean, udaletxin etxezuen. Galderaken, destakizet, eta hola. Eta gero ja handi jute ginen frontoera, baina nik uste ja udaletxin ja aukeratze zebela zen izango zen, urrazigen. Bai, eta etxan iziten ordunana, banda de musikako kantinerik hartetzezunin. Bere etxe aurrea etxin hori urrungo uni, hori, ez bukau. Eta gero urrungo uni, ja tamborrari bukau teola,
tanborrada zenek ertetzezun, bi neska hosei, etortzeziko urrungo honin banda osue, pieza bajotzea, urrungo gizin. Bai, nerekin ertentzuna, karrozan erten bertu nahi, eta niri, bai. Garai hartan karrozin tema hori, nire garaixen karrozin tema hori, normala zen. Gaur egunin hori galdu inda eta iruditzat genea zentzuik ez dixo bilatzenik. Gaur egunin horri batik bat, ematezan prozesu batiken. Osea, azkenin, jendie karroza hortan isotzeko, epaimaiko batzuk juntatzezin, ez dakite frontoien honun eitezan, bai, pixket ematezun, hori, mis bat aukeratzi bezala, ez? Bakoitze bere maitxukin, eta epaimaiakuk bakoitzei bere puntuaixo eman, da, hori gaur egunin ikustet, esateana, zentzui batere ez daukela orduan, nik ez dut hori batere faltan botatzen. Relazionatzeko iso beste garai bateko kontukin, gaur egunin ni zentzuik ez dixo bilatzen. Epoka hortan, 79 bitertien, lehenengo aldiz ertentzeben neskak tanborradan, askoitixen. Emakumeen parte hartzia oso erreza izen zen. Jendie dispuesto zauden neska asko, da erreza izen. Oso errez. Da guztau intzan. Da arrazkeo, gau beste urten baten ez zuen erten, baina arrazkeo erten itxega. Nereana gertura hausinin esateko, zuzenduko altzen duke, neskan taldie eta hori, ez nun bizi hola gauze, nola zango izu, gaur egunin bizidan bezala ez, izen zen froga bat bezala, oin emakumiekin ertetzeko, emakume bat aurrein jartzie, hori nahi zen, bati bat pixke bereizteko, ez dakit, etzan momentu hartan aldarrikapen punto bat izen, baiziken izen zen beste aukera bat ematie, eta hombre, niri momentu hartan iruditu ziten, interesgarrixe, neskak zuzentzen neska bat ateatzie, eta egixe zen guztua hartu, nun, guztua. Nik berriz umetan erten da nauen, zuzendai bezala ere, baina gero heldutan erten nuri, nik lehenengo pare bat urte etzin oso agradabilik izan izan sentido hortan, porque ensaiatze genuen gizonezkoak eta ni emakume bezala. Eta gero klalin ibiltze ginen danok, plaza aiatzen da plazan emakumea, eta zuk ez tezu zuzenduko. Plazan gizonezkoak etxezun bakarrik, da lehenengo 2 urtetan pixket emakume bezala humillanti izan zen, ixiza berrali ez nuen oso ondo pasau, baina gero ja 3. ez dakit rekapazitatzen hasi izan gizonezko jendie, da orduan ikusi zeben emakumike kapazia eulak, o aukera eulako kubertitula ez, orduan ja plazanela hasi bezen. Kandidok eta zituen piezak, xoxote, umore ona, gazteak, eta sentimentu ona, porque Kandidok lan asko inu. Da, gaina herrireko hola etatzi piezak, aspedizene pasoren, haude kautetzen, da guk ez gutxixo. Bore ona, Kandido ona, neu estrena nun, eta kariño berezixe dugu pieza horrentzat, bai. Porque darantza zan berrixe, eta gaina ziren pixket, difentiet, eta oso polite eta kariño handixe dugu pieza horrean. Porque Kandido gizon oso handixe zan eta lagune. Bandane batea ibili ginen, da oso ona. Nere Osaba Kandidok entzitun pieza hosek atxutekun, niri kriston oio ipurdixe zartzea txit. Egixe, kriston pieza derradilako, eta hori, ilusixoz jotzetut gainea, eta nik irarre gustatzea txit. Gexena gustatzen zatena da, xoxote. Xoxote hori lehenu Andramaxetan ez genuen jotzen. Andramaxetan tanborra dizetezanin, baina geho San Andresetan ertetze gendu nien, orduan ilusixo ondixeki. Piezie aztezanien lehenengo momentotiken oioi purdixek jartzei eta, baina orokorrin dana, porque tanboreze jotze deuniene, aziratikene, izetea baztarrikaldeko aldapile bajatzen da tanborezekin, zea bajatzen egiala, kriston zentza iso edarra izetea. Nik
musika hoxe danak beti entzute itxutarin, bai gaur eta bai garai hartan, ere referentzia beti Kandido zan. Eta Kandido beti ikusi denik alde batetik oso herrikoia, bolkaute herriko gauzeta, etxe zituen musika motak ziren herrikukin pentsaute, eta bueno, nik uste bai dala hori gauz bat bere garaixen aitzegen duen, eta bueno, ni behintzat Kandido hortzen auken. Eta gaur egunin ez dakiz ematainoko gaztik eta referentzi hori daukeben edo ez daukeben. Bai pena izango litzake hori galtzia. Txambolineke eta zuen pieza bat, betipoz. Betipozi dedikabiez. Baina, zauken detalle bat, pelota egiten zeben tablau baten botie. Pelota eroitzen ziten. Orduan urte baten, bitien geixena ze jozan pieza hori. Geixo ez dago. Entzaixutan, eite ziren musiko bat okute zan. Beti nazio zean klainetekin. Gero izen da garabazixukin. Baina orduan entzaixutan beti musiko bat okute zan. Bueno, orduan entzaixo ziten zin, unbien tamborradan hartzamendin. Potekin eta, azentune potekin eta tomate potekin da. Eta gero heldukein ja frontoien, genuen, Valentin kalea zana etortzen zaren, zazafoekin, eta behar bakarri jotzen du zazafoie, eta arekin ibiltzen ginen. Areke asko laundu zion, bai. Orduan ez ibiltzen disku eta holako, dana en directo. Ez jun errap pasatzen, dana jota behar egizea frontoi duzun, baina azinan zazofolistikin behin. Bai, ez zala izaten igual bandikin da, ez? Osea, bandieko musika grabaute eta holarez. Magnetofoiekin da, zizinien da, pixket hobeto bezala, baina ordune fallo batzuk otezin magnetofoi lehenoko teknologiz eta bengo ez da iguela, eta berriz da, bega berriz da. Hola, baina, beti humore honin da, ondo. Gero, ja, akotatzen ez ni, tamborradikin asko, betipozek organizatzen. Antolatzen ibiltzen gehixenetakoa, Pako Iturbe akiton. Hoxek betipozak lan asko intzuen, betipozak utzi zion ez dakit nola, 1975. Gero orduen, akitonek etzizon nahi zen laga, da gu gaunden orduan sortute talde bat, Santageda eta Kurro Jako puestu kartzeko. Da ezkauzun laguntasuna. Hasi ginen batea egiten, 5 urtin jardun gendun. Tamborradia, eta 5 urte horien barruen, por ejemplo, orduen gaixuek, sindrome de Down, zaukebenak etxetik etzeben ertetzen, eta gu hasi ginen txolarte talde batek etatzen. Da tamborradane parte hartu zeben. Trantzizue, Andramaiztatiken San Andres eta nahiko derriortuteko gauze bat izen zen. Azeran gu gazti ginen, baina Andramaiztan ziero guztua jotzen duen tamborradie. Andramaizei aziri emateko moro bat, juergi azte zen, eta entzaxutan garai hartan ni neu bintzet oso guztua etortzen nintzen. Pasatzen zen garai bat, pixket zaile zala gero jendie juntatzie, gexen bat hasi ginenin, diro pixet eukitzen, kanpoa behire, oporretan noa jumer deute eta horrek ezigitzi zizun 15 aldixe, asko izen neotie. Eta ja hori pixket komplikatzen hasi zen. Karo, kontu neuki behar da, askotiko tamborradie, San Andres eta pasaudan arte 6 zendan. Haurrezan betipozek emantzuna bere gaixen, eta askotiko tamborradie, ordun, ziren gaztadorik, esango tamborreruk,
barrikeruk, eta atzetik paelleruk ezautzen genduna, da gero karrozia. Urte bat egon zan, bilera bat antolau gendunare kulturetxin, esanez, tanborradik aurrea zehuber baldimo jendea azaldu da isela. Da neskak etorri zin, bi kuadrile esanez, guk hartu lehikeu parte, eta nola ez, beste lau badihu, orduan, era batea esan lehike, asko jozen tanborradik zehuzula Andramai bezperan, neskak etorri zilako, beake parte hartzen egin zebela, orduan jende kopuru bat pixket geixo izen zan, eta horrek pixket juntzan ematen gorputz pixketo jende pixket zea horri, ez? Orduan, haure izen zan azkena Andramai bezperako. Aprobetxeu zan, ustailea pasatzie, urrungo urtin kontu neukite festibidade bat bergendula tanborradia antolatzeko. Eta juntzan urrateiko bezpera. Ze gertau zan, urrateiko bezperan beti San Fermine egizite izela. Eta jende gaztie, udean ospa, baina San Ferminetare jute zala. Orduan, etzan fetxa egoki bezala ikusi. Urrungo urtin kali gobrantzalo delako eta etzan eikeik egon tanborradik, urte hartan etzan egon. Eta ia ikusi zan, derri hor, San Andres eta pasau berratzaukeu. Bere garaiz, izentzana zan, otzan zea ikuste zan, baina pentsau zana zan, Donostin, 100 urte pasazan martze, urtarrilen ertetzen, azarunde urtarrilein antzeko dek eta hortik juntzan San Andresetako paso hori. Neto, San Andres eta egua, arazoi ondine egualdizia. Andrameztan, eurixia, zaparratan, egin izten dio, baina hotzi etzean egin da, hartzen egin da, bale. San Andrestan, eurixekin, da hotza egin da, igual jendei atzaen gotezun. Jeusek, udaletxetik bialdu zitzen karta elkarteta, soziadeta, da ni ala saldu nintzen udaletxea, erreun nizua. Da gordatzen hau, Jesus antzuan, maixe bai handize udaletxen, baina han ez zuan voluntario asko. Da hola saldu itxean, da Jeusek garbizetazean, tanborrai, bazik. Da ni frontoa saldu nintzen zaixoa. Barriki jo nahi nian, da ez zuan ino. Baina urteko horra izan joan hasierek. Dano zateo tanborrai azpeiti baino zarrozago hau, baino galtzea honuan. Otamarraren amarka erdialdea gutxoera taldie dara pikia ziguen tanborradia, eta etortzi guan abisu bat, taldie osatzeko prestizio ginen, da lan pixket eginean hor zehaien, eta lortu ginen talde bat sortzi, orduan amnistia izen nien erten genuna izintzala. Eta azkenin, zitzen, taldige asko zailkatzen zitzen, porque hazean 100 lagun ez izitetik, igual ise lare unea pasauan, eta hor, politia izinoan hori. Etorri zikunin Floriatiken talde bat atatzeko asmu ez hauela, nahi joain naziko zentzin etxea, zantzinean talde bat ataberdia dute zuzendai etxeko, eta zuzendai? Benetan ehalei zuzendai. Baki, nire lehenko galderi izan zen, motzak zezandik. Motzak zezandik aberrik zezandekan. Eta gero alkarrekin hitzen gendun, bale. Eta aziran pixket inponi uteu, akordatzen naiz zile plegable batzutan isotze ginen zuzentzeko, eta joda, hankago laitze zeben, ditozti eroi berdia gaina. Eroi berdia gaina. Baina esperientzixe orokorrin lehenko urtie ikusi izan tanborradia beste jitxe bat hartzen hazitze zaune, horrek anima utze zaitu, eta ondo juntzan, aziran beti nervixo bizki pasatzen uste, baina jazta, pare bat urtin nindekun guztutan hartzezago. Ja taldik sortzen juntzinin eta tanborradi volumen bat hartzen juntzanin, jende bat implikau intzalako, ikusizulako, nahizulako, baite izenoan, igual ikusi zalako, baina bost talde, ostra gu jute maega 7, beste volumen bat hartzen naidek, jendi errezo jutek, hor sortu zen batzorde hori. Zanea, talde bakutzetik pertsona basean egin de, ezuan jun eta hemen zein dago eta zein ez dago. Batzorde bat erauan taldeko ordezkaisekin, esango jo berdintzegoan zuzendaiseko, baina talde danetatik ordezkai bat, zer nola jute zan, taldik ipinite, bakutze bere taldi bazakian ze jende ekarri bertzun, batzorde horren lana izendek ikeragarri. Andrameztan zan garai hortan, ezateuna hain jende gutxi ginen, izan zan talde bat aurretik, bandi erdixe jartzen eta beste taldi atzetien. Eta oso ondo gutezan, porque danoa etzen, baina geotat talde gehiago sortzen hasi zin egin,
bandi erdixen segitezun, baina lehenengo taldi zaun askoz aurreo eta azkenengo taldi askoz atzeo. Orduan zepatzen, ja azkena zaudenak eta aurrena zaudenak, etzebela banda hori atxureten. Orduan hasi ginen hor pixka insistitzen udaletxei, megafonixe jartzie, ez zala etzen ezerra apenas, da kaleko kantu, plazan oso ondo baino, kaleko kantu etzien apenas atxureten, lehenengo taldi eta azken hasi guztenak. Urte bat egon noan, intentu jo gendun, bueno, intentu ez, egin joan. Bitxaranga ekarri joan da tanborra die, hola pixket ja haunditzen da, bueno, musikeko zea bat batin, eta beste txaranga batekin, karo. Txarangin ritmue eta bandina, ez joan berdinek, orduan bandi jotzezean era batea, txarangik azkarro jotzezean, tanborreru gentzaixotan bandin zehakin egin dekuk, orduan, bueno, hor arazo batzuk egon itoan, da azkenin jun berri zenuan megafonixe ipintzik, ekarri zean rekorrido aldau berra. El recorrido el primer año hicimos, pues había obras en la calle del medio, hicimos pues por la gasolinera, salimos delante de la iglesia, allí tocamos y luego bajamos y fuimos a Betipoz, que antes se tocaba en Betipoz también. Luego volvimos otra vez delante de la iglesia, hicimos luego la vuelta otra vez por detrás por la gasolinera y al frontón y sí, pero ahora pues claro, el recorrido es muchísimo más largo, hacemos más paradas, tocamos más, disfrutamos más, o sea que hacemos de todo un poquito más. Bueno, ni akoratzen naiz, batiz bat igual nire lan kontuntzalako, baina aterpe tabernakuk dionikin akoratzen naiz, arekin hitzekin egin ditzela eta kejatzen zen udaletxik etzula area zer ematen, han etzula zer festek antolatzen. Da ni konprometu nutzen arekin, ekarriko gendula tanborradi area, baina ordezka, eskaun izan, trago ateatzeko tanborradako jendiei. Da, hortan gera ginen, orduan tanborradi area eman gendun, han geratzen hasi ginen, da beha trago atatzezun. Da gero, udaletxeko pentsatzen Jesus izango zala, tata izango zala, arek bai batzokixekin da, arkupekin da hoxekin, behak intzontratu, nik hori esun nein, nik inun nelenakin. Eta hori izango zan, 2008 inguru hortan izango zan. 2008 alde hortan izango zan, aldaketa hori. Xoxote eta azkoitia tanborradan zartzie, niri idea hona irutxuzitean, aziran, klaro, ikixin berdiek, baina kanto bisek azte genenin megafonixen jotzen, jendik aurrin zauren barrikeru tanborreru esatezean. Honen nahiz onatzezik, hau nahiz onatzezik. Entzaixo, dozen erdi bat entzaixotan, gutxi gora bera, dano gartu bitxoan neurrixe, eta nik usteat, tanborradin kontenidue aberaztea etorri zila. Eta ez zen kantu azkuitia uste izan zala eraeginean, talde bat gutzetiken, bi hartu, bi hoxei erakutzi nola zan, eta entzaixotan zuzendaixen ondun jarri, guri behitu zuzentzen da tanborra da barrekin nola zien, entzaixo baten behintzet eta ego besti zehiu. Karo, azkenin bost pieza ituan, plazan jotzezinak, jendiek esfuerzo horien, entzaixota jun, egunotan erten, da bost pieza zeitun bukatzeituan orduan batzordik, ikusi zeaben, iau pixke luzatzen jun berdia, o beste gauze batzu sartu etxau, eta hauri dana izindek, batzorde horren lana, zein, zenekin egon, nola pasau, da hori eskertzeko, eta hori dek, batzorde horrek, eman duen berritzie o bizitzie. Honen arire esan da, Kixonak, kantu inbetxo akezanak egin da zea, eta beti laguntzeko, eta Inazio Pepix egin bandago egin da geho bastartxoan atu haizu zegoen, graba haizu aproetxa egin goia, eta geho agoratzen hau kaleko martxak txistu egin montaji egitea eta azpilire zantidetxeza, eta kantu honi onbeste denbora magozau txistu zartu eusteko, eta gehu esan duna, batzordako lan bolondre zegoen. Odek, onde gaur enuen bai. Horre ezpa funtzionatzen, ni uste balaure ondo zen, balaura enbardila gauze egiteinak. Kanto berrixe sartu zinak izen zien, nire beti bandan ibiltzen zen, eta nola ni zuzendai bezala ibiltzen itun orduan, ibiltzen itzen orduan, adostu gendun kanto berri batzuk sartzie. Errexen bazaudela kantuek, hortako aproposak preparaute, eta preparau ginu zen, bai Xoxote da bai Azkoitia. Behi partiturek eta lortu ginu zen, da musiki lortu gendunin, ibili nintzen atabalak eta nola jo, bai barrikenak eta bai
tanborrana nola izango zen. Behin hori ikisi gendunin, junginen ikisten beste zuzendaixei erakusteko. Eta gero junginen bastartxoa, bandikin eta dano bateak grabatzea, musikak eta nola izango zen saltza hori dana, ez. Hori ikisi gendun, lortu ginen zen hoxek, ikisi gendun, eta Miguel Maikindare, jarri ginen hori gauze hoxek eta ikisteko, Miguel Maik azpiazu gine, de hecho Azkoitia bere kantu da, baina orduan juntan geunden jendikin iristeziko ben bi kanto batea sartzie, tanborra hartako jende askontzat komplikau izango zala. Eta orduan bisek grabozien, baina bakarra hasi ginen jotzen, xoxote. Eta hori zen 2008 uste zala. Eta gero, bigarrengo kantu Azkoitia, 2011-12 urtien izen zen sartu ginena. Bai. Nik etorkizune ona ikustezuat. Netzat, bi gauze zaude garrantzitsuk aurrea ondo egiteko. Bat, emakumin kopurue nola onditu dan, porque leheno 10 bat joan da nitzat oin erdik gean oezo bai, ogexo dien, baina horrek inderra hartzeik. Eta gero bestie geure ustez, umikin kanteran xarma hori sartzen, aigaituk eta horre gaurrea behire, nik usteat eman gura bere frutua, eta txikizena gora egon bitertin, handizena etorkizune obi-obigoik. Nik uste festikin lotute dauden gauzek geruta indergeixo hartzen nahi die, ez? Osea, hor dauke zer ikusi gaztien implikazioa, ez? Eta nik uste gaztiek beti ondo pasaut gai horrekin eta gaina askoitiko lema hoxe da. Nik gauze horiek mantentzeko iruditzezat gazti gerutak eixo implikako izela. Bai dudeik estetan haitien da gauzek aldatzen jungo izela. Beste gizarte bat inbizigea eta igual beste aldarrikapen batzuk egongo ie, ez bakarriken berdintasun alde hortatik, baiziken ekintza motake demorikin nik uste aldatzen jungo izela. Eta hori azkenin gaztik eskatzen jungo ie, ez? Baina etorkizunea nik oso positibo ikustet, baina hori aldaketakin, nik hola ikustet. Nik ikustet hemendiken urte batzutare, tanborradie ondiken da gexo ondituko ala. Nere ustez, porque hain inderra hartzen nahi da eta herri askotatiken etortzea hemen ingurutatiken, Azpiti, Elgoibar, Mutriku, Eibartiken da badakite etortzala jentie eta hai da inderra ondixe hartzen, askotxuko tanborradik eta nik ikustet hemendik urte batzuta, ondik eta gexo ondituko ala. Pues yo también pienso que la tamborrada va a más y la gente se está animando cada vez está viniendo más gente pidiéndote a ver si hay sitio, a veces les tienes que decir que no porque no hay trajes y con pena también, porque claro, yo les pediría también al ayuntamiento que hicieran algunos trajes más, ya que estamos ahora aquí y bueno, lo demás pues te quiero decir que yo veo que cada vez más es más hermosa la tamborrada, me gusta más. Ni oso ondo ikuste asko jo tamborrada. Benetan, oso pozgarri hola funtzionatzea. Gu, jauze esan duen bezala komisioa sortua, komisio hortan beste komisioa sartu da ni oso pozen itxio. Eta balorea ondixe bilatzeat, jente bolondrezai. Peni da gauz bat, dekostatzeala kantinera bilatzea. Eta gaur egunin, ni pentsatzen eta berrezke, alakotxe gauze egun ederra izitea. Gero gine hartzetzeuenak, oso ondo pasatzeu eta repetitzi nahi ziteu batzuk orduan. Nik animako nitzuke gaurko gaztik kantinera hartetzeko. Eta ez neska dakarrik, baite mutilek, Baina gero frontoera jatzi geanin jabukaute,
Esatik, jo, oso ondo pasau deun, datorren urtine bai, datorren urtine bai, orduan, ikustezu, kostatzea bilatzea, hori egizera. Osea, gure partetik anima ongo binuzke, gaztik erten da xebela ondo pasatzea. Yo misma siempre tenía una ilusión por salir en la tamborrada, pero no me atrevía. Y la primera vez que salí fue hace 6 años o 7 o no sé qué fue. Y me acuerdo que salí porque una amiga, estábamos en un grupo y dijeron, vale, el lunes ya empezamos los ensayos de la tamborrada. Y les dice, ¿me dais una envidia? Y me dice, ¿y por qué no te apuntas? Que necesitamos gente. Pero, apúntate. Y, sí, pero mi edad y no sé qué. Tu edad, si nosotros tenemos en el grupo gente que tiene tu edad y tal, apúntate, apúntate. Y me apunté y para mí que es lo mejor que he hecho. Porque me entretengo y me gusta mucho, mucho. Siempre me ha gustado la tamborrada, de siempre. Yo creo que lo he heredado de mi padre.